Eta orain lagunok gure artista gazteak dugu hemen, Unai Algarabel. Arratsaldeon berriz ere, Unai. Arratsaldeon, saioa. Bueno, lehengo igandean denak harri eta zur utzi zituen gure Unaik. Igande arratsaldeko pilota emankizunean Elena Azpeitiak elkarrizketa bat egin zion eta elkarrizketa horrek nik lehen esan dizut Unai 100 lagunek ikusi dutela elkarrizketa hori galdetu dut eman didate datua 20.000 lagunek baino gehiagok ikusi dute 20.000 klik izan ditu ikaragarria da hori YouTubeen ere YouTubeen ere bai sekulako jende pilak ikusi du elkarrizketa hori Unai. Beraz, jendeari... Ez nintzen alako 10.000 edo ikusi bazitzula baina. Ba ez, 20.000 baino gehiago ikusi dute. Beraz, jendeari grazia egin diozu? Pues ez nekien, ez nuen horrela espero. Baina, jakina, zure etorri eta erraztasun horren atzean lan handia dago? Bai. Eta nork lagundu dizu lantzen? Hori Euskara Amak eta... Euskara Amak? Bai. Euskara maila bikaina duzu? Bai. Eta esatari lanak eta? Ni gardu nituen da. Zeuk? Bai. Zeuk ikasi duzu? Bai. Baina aititek ere laguntzen dizu? Bai. Aititek egiten ditu komentarista lanak, Josean Tolosaren lana berak egiten du. Eta zuk partidak ikusten dituzu? Eta komentatu. Eta komentatu egiten dituzu? Lanik gabe utzi behar nauzu, Unai? Hau da marka. Eta bestela, Josean Tolosaren komentarioak ere, gustura egingo nireke, eh? Ara, orduan niri lanik ez dira zukenduko, baina Tolosari bai. Esango diot gauean, azar dioen berak. Eizu, zaletasun hori noiztik, orain dela zema denboratik? Orain dela 5 urtetik eta La Blancako torneoan hasi nintzen ikusten, baita buruz buruko batean Gallartan izan zen, eta telebistatik ikusi nuen Bengo Etxea eta Hitza izan ziren buruz buru. Eta ustut Hitzak irabazi zuela 22 eta 21 partida oso ona egin zuen Iñaki Hitzak. Baina orain dela 5 urte zuk lau zenituen. Ordurako hasi zinen zaletzen? Bai, lan urtarekin. Eta orain, ostiral gauero... Bai, eta igande arratsaldero. Gure etxean 3 ume badira, haiek lehenago joaten dira lotara. Zuri amak uzten dizu, ostiral gauetako pilota partidak ikusten. Bai, eta aitak ere bai. Aitak ere bai. Eta denak ikusten dituzu. Eta igande arratsaldetakoak ere bai noski. Eta 3. partida, ostiraletan ez dut ikusten, baina igande arratsaldetan bai. Igande arratsaldetan bai. ETB baten ezin baldin bada, ETB laun ikusten duzu. ETB laun bai. Eta... Zumarrako oso polita izan zen bilakakoa. Bai, ez da? Bai. Irribarriak eta jokatu zutena. Bai. Partida bikaina izan zen da, eh? Partida bikaina izan zuen, eh? Partida bikaina oso inspiratua izan zen. Iker Irribarria Aramarra. Eta Aramarra, orain dela... Ia bete gutxi debuta egin eta... Hau ere, bilakako edo buruz burukoa irabazerako, ikusten dut. Zuk autagien artean ikusten duzu Irribarria. Bai, eta Beroitz ere ikusten duen, baina Beroitz kanpoan dagoela. Bai, Beroitz kanpoan dago. Jaunarena ikusten dut favorito, eta urrutik bihar Bilbona, zaila izango du, jaunarena mendian hartzeko. Bai, zuk uste. Haizu, eta zuk zer izan nahi zenuke honditan? Esatari. Esatari? Bai. Baina pilota zalea baldimazara, pilotari izan nahiko duzu lehen da bizi, ez? Ez pilotekin min asko egiten duelako, baina pilotekin eta pilotekin ez. Pilotak eskuan min ematen du, ez da? Bai, eta asko. Baina pilotako soarekin hasi behar, eta pixkanaka eskuak ere gogortu egiten dira. Pixkanaka ja, handuan hasi nintzen probatzen eta gozuekin momentuz, orain gorako momentuz ondo. Ondo gozuekin, momentuz. Baina zu badakizu mikroak ez duela hainbesteko minik ematen, ez da? Ez. Eman dezake horrek ere, hankasartzeak egiten baldin badituzu jende asko ikusten dituelako, edo entzuten dituelako, baina eskuko minik behintzat ez du ematen. Ez, eta nik hanka egite asko ez dituta egingo. Eta bihar, olaizola eta altuna buruz buruetan ikustet jokin altunak irabazeko duela. Baina Aimar favorito izango da, Aimar da, eh? Bai, baina nik ustet altunak dituela boin gehiago olaizolari irabazteko. Ara. Bueno, Unai, bihar jaunartzea duzu. Bai, Trapagaranen beste bilagunekin, Iker eta Moixosekin.
Eta laster, egun gutxi barru, 10 urte beteko dituzu. Maiatzaren 25ean, astelena da, ez da ero. 24ko pilo da eman gizuna ere ikusiko dut. Beno, haizu, ba, guk, zuretzat egun bereziak direnez, oparitxo bat egin nahi dizugu. Eta aukera emango dizugu, tanturen bat komentatzeko hementxe bertan. Lehengo igandean, zailako mimetiz pilotalekuan izan zinen zu, eta bertan ikusi al izan zenuen jaunarenak eta beroitzek jokatu zuten partida. Eta hango tanturen bat, partida hartako tanturen bat sartuko dizugu, hor aurrean duzun pantaila horretan, eta zuk ikusten duzun bezala ise, komentatu, hori da. Bale, eta ero, zuen komentario jarriko dizkiguzu? Ez, gureak bestela ere askotan entzuten dituzu. Hei. Beraz, gaur zureak nahi ditugu. Beraz, lankideok nahi duzuenean, sartu jaunarena eta beroitzen arteko partida. Sakea beroitzek, bipare eta jaunarenak. Bipare eta una, kontrakantxotik jaso beroitzek. Botez jaunarena. Eraman dotorea eman dio, beroitz, atzeko kuadruetatik ere banna. Antxu jaunarenak, pilota, aukerako pilota ez dugu zatu. Zabalera, beroitzek, airez jaunarena, sotamanoz. Antxe du beste sotamano bat jaunarenak. Beroitzek zabalera, iretxe ingo jaunarena, baina txapara. Bat eta huts beroitz, Mikel Beroitz, bat eta huts Mikel Beroitz, uarte harra aurretik. Bikain, Unai, bikain. Ikusten da lan asko eginda zaudela eta askotan aritutakoa zarela partida komentatzen. Bai. Eta gainera nik badakit dokumentazio handia duzula. Bai. Esate baterako, jaunarenaren izena? Jon jaunarena. Jon jaunarena. Beroitzena? Mikel Beroitz. Olaizola bigarrenarena? Aimar Olaizola eta bere... Irujo? Juan Martínez da Irujo. Eta zailagoa jarriko izkizut. Jaka? Erik Jaka. Tolosa? Xabier Tolosa. Aretxabaleta? Andoni Aretxabaleta. Ja. Bilboko pilotalekuaren izena? Miribillakoa, Bizkaia? Bizkaia pilotalekua, eta Donostiakoa? Atano Hirugarrena. Atano Hirugarrena, eta zailagoa, Azpeitikoa? Izarraitz. Eta Amezketakoa? Larrunarri. Hauek zin dagizuet, nik banekien Azpeitikoa eta Amezketakoa bazekizkiela. Baina gainerako guztiak zin dagizuet, ez direla entsaiatuak izan, eh? Hemen txe egin diot azterketatxo hau, eta mutilonek ez daukazu esin esterik zer nolako dokumentazioa daukan. Hau, fenomeno bada. Beno, haizu, ba, Unai, elengo igandean ezagutu zintudan, niretzat ohore bat izan da. Zugure ikusle leiala zarela jakitea, eta orain, zu gure jarraitzaile izango zara, baina gu ere bai zurea, eh? Eta Euskal Herria zuzeneko jarraitzaile ba naiz. Bueno, ba, espero dut, astelenetik aurrera berriz ere hortxe izango zarela guri begira, eta harremanetan jarraituko dugu. Ados? Eta urrengo ardo desafioa noiz izango da? Urrengo ardo desafioa, bai, ja, udako torneoetan. Eta Bermeoko Arrainazoka torneo ez da izango, ez da? Ba, ez dakit izango den edo, ez den, baina gaur gauean pilota partida ederrak emango ditugu. Nondik? Donostiatik. Donostiatik, eta ze partida izango dira? Lehenengoa, Xala eta Tolosa, Jaka eta Barriolaren aurka. Eta bigarrena, buruzburuko partida oso onkigarria eta oso bolita. Bengoetxea, seigarrena, oinatz Bengoetxea, eta retegi bi, Julen retegi. Eta zure favoritoa? Irea, lehenengo partidan... Jaka eta Barriola izango dira, eta gero bigarrenean buruzburukoan Bengoetxea, grazia asko duela korretegi, baino gantxoetan, dejadetan, eta olakoetan, eta nik uste favorito retegi, eta Jaka eta Barriola izango direla. Eskerrik asko eta hurrengo arte. Bale. Ondo izan. Eta astelenean izango nahiz ere, Euskal Herria zuzenengo, eman gizuna ikusten. Zortzietan albistegiak hasi behar du, moztu behar daukagu, nahi? Bestela ez du albistegirik sartzeko demorarik ere izango. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Hurrengora arte.